Victor Plasentziari emango diot hitza, Euskalduna eta Zaparren bilakararen berri emateko. Aurrera, Victor, eskerrik asko. Kaixo denoi, atxaldeon. Bueno, ni Juan Carlosen lekuko hartuko dut, eta hoxe esan dago Euskaldunatik hasiko naiz. Bueno, Euskaldunan sortzaia izan zen bertoko biztanle bat, Jose Ignacio de Ibarra, are ja ikusi zuen errete lantegik beren desagertzean ziala, eta pentsatu zuen, ja enpresa modernoak sortu behar zela, eta behar sortu zuen Euskalduna fabrika bera, eta hemen gauden tokian, ikarrik esan duen bezala xe, hemen kokatuta zuen. Behar hasi izan lanet, eta handik urte betea, beste enpresa bat etorri zen, eta erosintzun bai fabrika, eta bai bertoko bertantzian makinak. Zuazu Bizkar eta Isla Kompainia. Hauek hasi zian, ba, hoxe, Remington fusilak iten, Ejertzito Espainoleako, eta batez ere hoxe, Remingtonak eta baita txasepot, fusil frantsesa, ekarri zituzten patenteak eta hasi zian iten. Orduan, hemen ikusti ditugu bi fusil horiek, bat Eibarko zea museoan dago. Bai. Hauxe dira, ikusti duzunez bezala xe, ba hoxe. Enpresa honek, Zuazo Bizkarrek iraun duzun, ba, zazpi bat urte, eta beste enpresa batek hartu zuen, hau disolbitu intzan ere, eta da, Euskalduna SEA sortu intzan. Justu, ba, azken karlista pixka baino lehenago. Karlista asteanen, karlistabek enpresa okupatu dute, hiru urte bat dituzte hemen, eta azkenen gerra bukatzean, ba, kalte, jasandako kalteak, zorrak daude, zenbait kontratu galdu india, Espainiako ejertzituak ja ez ditu behar fusil horiek, horintzat hemen egindakok ez ditu nahi, eta azkenen fabrika bat kibar egiteu, eta geratzea dola kolokan. Subastatutea, inkante bat itea, publikoa, eta beste enpresa batek erosteo, Hijos de Agustin Heredia, Malagan duen erroa, enpresa batek, erositeu, eta fabrika dutea hor, ba, ez gora ez bera, gauzak ikituzte, baina langile guztik, ba, ikusita, ez dula etorkizun inandik, ba, itetena da jute di, ba, asteia taier txikitan. Eta enpresa dutea hola, eta oso pit, nahiko mote duta. Baina urte pasatze dira, eta egila da, ba, sorauzetarren ospea, hemen dikampo famatu azala. O, jende famatu azala, ba, hoxe, burni lanetan. Eta hau iristea Inglaterrara. Informazio iristea Inglaterrara. Eta handago enpresa bat, anglo-suediar dana, Nordenfell, suediar batek ez da fundatu zuna, eta arekiteuna da, mengo fabrika erosi. Hortarako, sortzeu enpresa bat Londresen, de Plasencia de las Armas Company Limited, eta horren bitartez, eroste jo, Agustin de Heredia familia, eroste jo enpresa, barrun dauden gauza guztikin, baina gertatzen da, makineria eta hori ez du balio, zatik bia fusilak eta hori nahiteko, eta behak gine ditu itxas kanioia. Behak patentatu dituzten baita aparatu eta behak hasiko hala lanen. Ordu, astea lanen, 1888, ja martxan jartzea dena, legalki eta sare erosketak eta, eta aste dira, hor azaltze dian kanioiak ekoizten, bere etxeko kanioiak. Egia da, beste zenbait kanioik ingo dituzte zela, bai frantsesak, aleman bat, eta ingo dituzte, baina berez, intentzioa da, Nordenfell kanioiak egitea. Zatik, momentu hartan, Espainiako gobernuak eskuadra bat osatzen nahi da, eta nahi ditu, ba, bere haien itxasun zigutik, ba, ornitu hemen sortze dian kanioiak, bentsan kalibre batzu. Zer gertatzea, ba, Nordenfell aldi berean, intuna da, beste bazkide bat bilatu, eta arkitzio Maxim, ametraiadora asmatu zunak, eta bilok sartze dian, soziade bat iteko, Nordenfell Maxim Company Limited. Baina azken hori xe, bazkien arten, batek esate bat ebatea joan, beste aldea, eta azkenen negozioa sentitu iteo, eta Nordenfell den dituna da, hori xe aldein, eta momentu hartan, Vickers, Inglaterran dauna, zai dao, harren gainen erortzeko, eta Vickersek erositeu enpresa, bila zuzkiron, eta laroita emazazpin. Orduan hastea ja Vickersen historia, eta Vickersek hemen mango ditu irurugei urte, ez da nola nahiko gauza, irurugei urte sorautzen egotia. Orduan Vickersek, hemen ikusten danez, bere produktuk eta aite ditu,
Eta hor mapan ikustean, hor, mapan, hau aldizkari batetik atean dago, azaltzea izen estranjero dienak, baina Plasencia tartean azaltzea. Imaginatu zen olako ospea zeukan enpresa hau herri honek, hemen dikampo, atzerritarren artian. Hor dut, behak ikitu hor azaltzea dien kainoiak, hemen kainoi batzu, baina enpresa jarraitzeu nahiko patxal, hor dut, zatik ez daude olako lan handikik, gobernuak ez ditu eskatzen, armamentuk eta hori, eta nahiko patxal da enpresa. Eta bitartean, ikituzti olako gauzak. Hau da, bueno, batzuek ezagutu guztu, hola sodorretxa da, nik ez dakit, igual sola luzeko plaza ez izai gustatuko eta... Bai, hoxe errati, ez izai gustatuko plaza gustatuko eta bergara juntzian, hau arrazkia bateatzea. Hau da, hola sodorretxa da. Eta hau da, hemen indako lurrin kamioia, hau erabat, hau bitxikeri bat da, hau baindala sei bat urtentan dintzen, hemen hau aurkitu zala. Eta kamio bakarra bat intzen, hau egin nintzen, ba, hoxe, ba, bitartean, ba, enpresa martxan ukitzeko edo zein gauza ikizuten, zein zuten, ba, patente bat ekarri Inglaterratik, kamioek Inglaterran ibiltzen ziren, eta hona ekarri zuten. Ba, bakarra intzuten, eskain zinioten ejerzitoa, baina ejerzitoa, ba, galera, gauza batzuk ikusitun, ba, hoxe, zihoaztila bera interesado ondo, eta bertan bera utzen zuten, baina bintzak, pentsatzuen, hau ja, eta eskain duite zuten, ba, hoxe, horra saltzea, venta de kamiones, autokamiones, eta horako gauzen. Ordu, noiz aztea ja enpresa ja haunditzen, ba, La Naval sortzean, La Naval Sociedad Española de Construcción Naval, gaur egun Sestaon azken atxa bota duena, ba, sortu zan mila behatzen eta zortzigarren urtean, eta momentu dantan, gobernuak eskatu zituen bai, orduan bai, itxasuntzik nahi zituen armadarako, eta behar zituen ba, kainoiak eta danak itxasuntzik gaine jartzia. Orduan hortarako, onaldea etorri zan, sora luzea. Ta, La Navalek esan zion bikarsi, bueno, akordio bat ingo deu, nik gobernuak ematiztiaten lanak, ni izturi emango izkizu, nahiz eta zu ingelesa izan, baina hemen zara, eta La Navalen gainea, bikarsek eguneko berrogeia zeukan. Gainontzekoak zian, beste sortze kapitalistak espainolak zian, baina eguneko berrogeia La Navalen bikarsa ez zeukan, orduan bere indarra ebatzun, ba, bere gainea, teknologia eta dena Inglaterratik zetorren, hemen dirua jartzen, baina teknologia Inglaterratik zetorren. Orduan, hor sekulako bultzada eman zion hor azaltzean Alejandro de Calonge, hemen badezu ez auzo bat, okale bat bere izena dokana, beha izan zen zuzendaria, eta behak eman zion, ba, hoxe, bere behak ikesetako, primerako ingenierio bat zen, eta behak jarri zuen gainean, o martxan jarri zuen fabrika. Geho beha Madrila juntzanen, bera nahia jarraitu zuen, Eusebio de Calonge, eta beha izanen, ja beste zuzendari bat jarri zuten. Ondoko azaltzean da, Jose Sirbeno izan zen, hemen, hogei urte eman zituen hemen, eta beha izan da, bigarren bultzakada eman zio da. Gerra horretik, beha eman zion, bigarren bultzakada ikusiko duguna da bera. Orduan, enpresak lau, handi jaitena izan eta tokia behar zuen. Orduan zeintzun, hemen dikatera eta beraldea jun. Eta hor azaltzean ere ikinak izitun. Hor daude, hor dira, gaur egun selkatuta daude, laugarren eta bosgarren, saikapena dago balitz, laugarren eta bosgarren ereikin industriak Euskadiko zaharren handia hori. Horregatik jarri ikutu urtiak, aurrenekoa dago Sestaon, beste bat handoan, eta hudia izango dira, laugarren eta bosgarren. Geo ereikin zian, ba, hoxe, ofizina orokorrak, eta geo tailerrak, ba, ajusteako, eta gira. Gau, lanak aurrean segitzen zian aurrean, ba, hainean, ba, horra saltze gehiago eta gauza gehiago eskatzen zitzaien fabrika, ez bakarrik kainoiak, gehiago gauza gehiago, nahiz eta kainoi txikik izan, beste zenbait gauza eskatzen zitzaien, hartzak, itxiturak, tiro, direzionez de tiro, eta horloka gozak eskatzen zitzaien fabrika. Gau, gehiago eta itxasuntzi gehiago inbehartzean, eta programa gehiago eta zabalago izate zian. Hori guztu ditugun, ba, saltze dian, ba, produktu, ba, normalena. Geo fabrikan barrun zen olako gauza zian. Tailerrak ikusteko, lamotetik gara jortan gauzak asko aldatu zian, eta hori ikusten zian, ja mekanizazioa eta prezizio eskolanak. Hori ikusten dira, ja makinak, ja, gaur egun, erabate, ja superatuta daude, baina azaltze dian, ja makinerek eta ikustea, agerian ikustea fabrika honek zen olako indarra zeukan hemen herrin eta herritik kanpo. Pentsatza zuen olako indarra zeukan, ze, ja, kamilokin hasi ginen. Hasi ginen urrin kamio batekin, hemen ere somua kamioa, lana jetxi zaren, egila da, sistema eskaerak ja jetxi zian, ja gobernuak ez zitu nahi beste itxasuntzin, eta sapak eto
Vickersek hasiztan hemen jaiten, adibidez, motorrak serietan, 400-tako eta 600-tako motorrak intzitun, baina bai abiatura kajak eta diferentzialak ere. Kamilako sartzean, Sestaon, gaur egun, hor, zuitzaien kamila ikustezuna hor, zorroz aurren dago, Deustuko herriberan, han Eusko Jaurlaritzak gobernu, Eusko Jaurlaritzak ondare deposito bat dauka eta pilatu dira zenbait gauza, eta hien artean hemen indako motorra, hor bat kamioen barrunean goa. Eta azkenen, ba, bixe, pentsatzen zuen zen olako zenbate gauzak itezian fabrika honetan. Lokomotorak ere, hau lokomotora bat berezi bat da, gaur egun Madrilen gordeta dauna, inintzanen, ba, bixe, intzan, ba, eskaera bat izan zen, prototipoa, baina piezak intzian hemen. Gehore egitezian, pinguino seriokoak, gaur, iru serio izan duzian, ba, iru serio egitak, bat, aurrenekoa hemen intzan, geho proiektu horiak ere egitezian. Esperitzen zintuzta ez, tartian zehola, beste harremanantan zehon enpresa bat, sora hau zegin. Geho, urrengo pausua da, sapa sortzeanen, sapa sortzean mila behatziun, eta hogeita magosten urtian, guztaien, eta justu momentu hartan bi bisita importante entortze dira, enpresa sortu berria denen, Vickersek alde iteo Espainiatik, ja usteo ja Espainian ez da bala negozioi, eta entortze dira bai Jose Maria Gil Robles, gerrako ministroa, eta Rafael Aizpun, industria ministroa. Behore, geroxeago gerran ostean, Franco entortzea bisitara, baina horreneko bisita hori nahiko bitxia, batez ere, kanioi bat ikustea da, hori da, Vickersen eskutan zehon enpresa momentu hartan, ba, itean azkei nahiko izpen nahiko hausak da. Gio, Andoainia jutebia, esan duguna, Andoainia jutea, eta egitea fabrika berria. Eta, sapa jarraitzeo gerren ostean, arazua da, Vickersek ja, naiz eta kapitalen barruneon, sapa esat, ja, bere kaxa, astea bere gauzak ite. Eta, egite ditu, artillerin, adibidez, morteroa hori ikusteana, mortero berezi bat. Eta, gio, jarraitzeo bere harrimanetan dazkaten enpresan artean, ba, ZNMS ahora saltzeana, ititu trenbidentzako, ititu motorrak eta hori batez ere engranajea. Tren hau azpitiko museoan dago gordeta, eta dazka hemen indako engranajea. Esan dakoa, Vickersek alde indu, eta hemengo jendia hastea bere kaxa gauzak iten, eta asmatzi ituzte kaino diferentean. Hemen ikusti ditugu batzuk probetan, bai debako ondartzan, eta gainezekoak esatzen dira gaur egun dauden gordetan, zenbait akademitan eta museotan. Hau dira ja, bertan indako produktuak. Azkenen autarkian barrun daude, bakoitza Real Espainia itxinda, atzerria itxinda, orduan bere kaxa azten dira berain produktuk ekoizten. Ja inolako transferintzei gabe, ja atzerritik ez dut zer. Experimentalak ite dira, baina ez da posible, azkenen, hau da, hoxe, azken atxa, nahiz eta gauzak eta baliabidek eta mail gainen jarri, ezin dute gainditu, ja, tope hoi, eta urrengo pausua izango Bofors, hau ja, nahiko ezaguna da. Patente hau ekartzea atzerritik, Suediatik, eta kainoi hauek ekartzea dira Suediatik, eta aste dira hemen probak, 1950 urtean, hor soaluzeko proba duan, horreneko hori argazkia da, horreneko kainoiaren probak, eta gehu ikuste ikitu zene, ba, segura eskizuen zako intxuenak ezagunak dira, nimeintzatu bi ezagutu nitun, baina ez dugu ez dakitzen izango dian. Baina azken hori sepertoko jendia, hori eta hori dira Lamoteko garaikoa, ba, hori haien ondoren goak. Hauek honen gainen zimentatu intzan, soaluzeko ospea. Geo, etortze dira, ba, hoxe, diversifikazioa, irurugarren hamarkadan, sapa beste zenbait gauzetan hastea, bintzat, industria auxiliarra bezala, jarraitzeo artilleria egiten eta olako gauzak, baina azkenen sartuitea, ba, hoxe, bai automozioan eta bai jarraitzeo, ba, hoxe, trenbidearen munduan. Urrengo pausua izangoa eta, ja, lagur bilduziak, telarretan sartzea, azkenen bilatzeo gauza bat jarraitzeko bere negozioan, bai artillerekin kombinatuta, eta hastea bai telarrak iten, nahien bat Andoainen, bai oetikerreko abrazerak eta koplamenduak, eta hemen soraluzen jarri zitun kortadoriak. Saikes patentea erosteu Inglaterran, eta hamar bat pasatxo eman zitun hemen kortadoriak iten.
esan dako, azkenen etortze dira ba, agurra zateko egunak, hemen ikuste dugu gaur nola zeon ba, lengo mendearen bukara nola zeon fabrika, ez du zer ikusirik gari bateko zea fabrikakin, eta ikustea ba, hoxe nola azkenen, ba, 2005-en fabrika ja abandonatuta do, duainia jundia, ekoizpena hemen bertan bera utzi da, eta beste Juan Carlosek esatun bezala xe, ba, beste loaraldiaren zai, o, azkenen, hemen hain felixi zera lekukua pasatzean loraldia izan da, ba, bixen, makina erramintan mundu hortan sortu zen azkenen bixen, bide bat, ez da. Eta hoxe, lan, ba. Bueno, mila esker, Victor, benetan oso interesgarriak, eman dituzun azalpen guztiak.